Hau ere, bada beste egitasmo polit bat, Mikel Laboak katedra. Katedra, bai. Bueno, hau denok maite dugu Mikel eta berak egindako lana, eta pentsatu genuen euskal kulturan guk ekarpen bat egiteko katedra hau sortu behar gendula, zor genion berari, eta bueno, bere obra, bere lanak aztertzeko, ikerketa egiteko bere obrari buruz. Egun da benduaren lehena. Lehenengo aldiz aurkeztu nintzenean, hauteskundeak izan ziren abenduaren 4an, eta bera hil zan abenduaren lehenan. Gauza txikien erresumatik partitu da maixua. Eta justo ni nengoen ETV-ren programa baten, eta hor jakin nuen hil zala, hori buruan daukat ondo. Bigarren aldia da gure saioan, berandu baino lehen saio honetan Zumetaren kuadra agertzen dena. Bernardo Txagari egin genio, elkarrizketa asteazun, han taberna batean, eta berak eramandako litografia bat ero bat zegoen, Marino Lejarretarekin, ez da? Euskaldun jendean egarrez dago. Tainakire galdetu beharko diogu, noski, ez? Lehen guzua, ez ote zitzaion azarratu, ez? Mikel Laboa hautatu izanagatik, hau txiste broma bada, lehen guzua ere, Mikel zenaren, lehenengo zalea zelako eta berezlea. Iñaki Goirizelaia ordorikarekin, ari garelako hemen, Ruper, lehen guzu propioa zaetez, lehen guzu propioa deko bai, eta Oñatirekin harreman ona daukazu, bere Oñate arratxantxikoa zara, eta Gabonatan bere etxera, Ruperren etxera joaten ginen beti txikitsutan, eta oroimen hori buruan dekot. Sekula belaradiko kantari, zure ahotsa entzun gurana. Ez dugu esango lehen guzuen arteko kontua bilakatu zenik, baina Ruperrek kantu egin zion Mikeli. Eta zer, eta kantu horrekin koreografia bat zuk zeuk sortu zenuen? Bai, niretzat Mikel oso berezia da, eta Ruperrek kantu hori egin zuenean, titula Sekula belardiko kantaria danlez, burura etorriatan belarra, ez, eta haizea dagoenean zalan mugitzen da. Egun da benduaren lehena, 2008koa. Eta gure tradizioan dauzen pauso batzu erabiliz, sortu nuen koreografia bat eta dantzatu genuen mungiko jasietan, orain dela ja 2012an dantzatu genuen lehenengo aldiz, eta orain urtero errepikatzen dugu, aurten ere dantzatuko dugu hori.